giletzaten da momentuen, eskatlik etorten jatzuz, las arras y los anillos, eta ikusiko zen duen hor libruen. Horrek, nire nahiz egitzen zatzu, zulo handi bete, barrenuaz, da sartzen esan dizen, errosaizuek eta eurek ekarte esan duen gauzek eta nitzen esan zuen, errezo batzuk itzen esan zuen, eskatlik etortzen zati piru, errezo batzuk itzen esan zuen, dara sartzen esan duzkun. Da gero gilitzat esan zagun, nire moten esan duzkun, orduen. Moten esan duzkun, afaize, astlerun moten esan duzkun, afaize. Bai. Astlerun bertan moten esan duzkun, afaize. Eurek armadoreak pagate hotzuen. Gile inbenkeri. Gile imitzen danean, beste azteien ekarte esan duzkun, neskartilek otzaran, edo gizaue edo marmitze. Aztelitzera. Kasula bi duten, baltzotik, edala baltzotik, Biarra izi, maiz mini algo egorrandi bategaz, biharri guztize bertan para handi gorbatetik eta mendu handati, eurekatzen da kollarak, da baltzotik, gero katzen daue zeido sortzi pot horrenak, zelan da melokotoinak, ara melokotoik iritze esan dozku, ara izan detzera. Zaten esan du, gilina eta botaduria. Zuk hori beti esetu dozu, biek emotea. Hori tradizioa aizetik. Gura itzentik puran besta azklizidotzen genenien. Orduenan peratza bat minin bai, da bertati baltzotik jaten gendun. Gizaue edo barbitze esatezan generalmente. Hori esatezan eskaptilek imitze esan dozkube, bai gilinan da bai botaduren be. Esan dozu baltzotik jaten zen duela, zer esan gure da horrek? Baltzotik eta kasule imini, maiz imitze esan du asto batzuk esan, bai beti imini, kaja batzuk esan imini, eta gero kollarakaz. Kasuelatik jatea? Baltzotik hori de. Hori da baltzotik.